Kaixo, Mister Euskaldun. Euskaltzain urkaslea naiz. Azken aldian, zure euskararen erabilera negargarria izan da. Euskaraldian, aho bizi, txapa jantzita zenuen arren, lagun artean gazteleraz aritzen zara beti. Erdarakadak behin eta berriz esaten dituzu. Eta hori gutxi balitz, ergatiboa gaizki erabiltzen duzu. Mister Euskaldun, izaten jarraiten nahi baduzu, honako esaldi hau bete beharko duzu. Nahiko banu, nik zu hil. Sin tus que